Otsailaren batean eta bian, Bilbon, Euskal Eskola Publikoaren hirugarren topaketa digitala dauzkagu. Ezin dugu galdu. Eta izena ematea, gainera, derrigorrezkoa da. Jendea apuntatzen ari da, eta oraindik jente gehiago espero dugu. Aukera paregabea. Batean eta bestean, argitaletxe. Eta baita be, enpresa desberdinen proiektuak ikusteko, eta baita be, geuk elkarrekin partekatzeko eta ikusteko digitalizazioaren historia guzti hau Euskal Eskola Publikoan zelan bideratu behar dugun. Ezin dozu galdu, etorri, batean eta bian, Bilbon Euskal Eskola Publikoaren hirugarren topaketa digitalak. Lehenengo gunean, aukera eukiko dugu editorial, argitaletxe eta hainbat tresnen inguruan sortzen ari diran proiektuak ezagutzeko. Eta bigarrenean ostera, aukera eukiko dugu baita be, hezkuntza sailarekin batera hausnarketa egiteko digitalizazioaren bidea irakaskuntza publikoan nondik nora joan behar da. Eta konturatu, batean eta bian, otsailean, Euskal Eskola Publikoaren hirugarren topaketa digitalak, dohainik zeinek ematen du gehiago. Inork ez, eman izena, eta bertan alkarri ikusten dugu. Zatoz!